Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko lehenengo etorri zareten hoi, beti bezala, zuegabe ba, zer egingo genuke. Eta eskerrik asko maik ideei, ze agian ez dakizue, baino ideia iruro kantolatu dugu liburutegiaren egunaren inguruan, digitalizazioko mai inguru hau, baina nola bait, Susana Araizei, esan nion, ba, lagunen artean egongo gara, eta ia da ordua, ba, Koldo Mitxelenako lan ona ezagutzea. Ze egia da, Koldo Mitxelenak ez dala etorri foro askota, eta daka nire ustez, ez adituen ustez, momentu honetan, Euskal Herri mailan, ba, gehiena dakiena digitalizazio hori buruz. Horretxegatik esan nion, zuk egin oso luzea, eta horrela gero, ba, gu, ni jungo nahi zatzetik, eta ingo dut, ba, pixka bat gauzak puntualizatu. Bestalde, eskertzen diot asko, Franziskari ere bai, Eusko Jaurlaritzatik etortzea, zebait ere iruditzen zait, pixka bat kokatzeko proiektuak momentu honetan, Eusko Jaurlaritzari begiratu behar dugula, bai Liburu Klik eta bai Ondarenet proiektuei. Eta noski Tabakalerari zergatik ikuspuntu berezi bat sortze digitala. Orduan niri gustatzen zait pizka bat testu inguruan jarri gauzak. Gure proiektua orain nolabait da udal liburutegi baten proiektua. Hori ez da ahaztu behar. Ez gara ez Foru Aldundia, ez gara Eusko Jaurlaritza dauzkagun baliabidekin ze proiektu egin dugun. Pixka bat idea hori da. Eta hasiko naiz, ni beti egiten dut eskema, ze bestela nire burua galdu egiten da. Orduan, nolabait gu gara zaharrenak. Donostiako udal liburutegia da, liburutegien artean zaharrenetako bat. Orduan, historia pixka bat egin behar dut, naiz eta ez izan filologia, naiz eta ez izan historialaria. Gero, zergatik aipatzen dut, hautatutako funtsa, hau dela, 19. eta 20. mendeko donostiar prentsa. Gero ja proiektua, gure proiektu txiki hau nola egin genuen, ez? Noiz hasi ginen eta ze arazo izan ditugun. Digitalizazioa, ja, Susanak esan ditu hainbat gauza, eta nik saiatuko naiz kontatzen gure esperientzia nahi dut luzatu, eta berak esan duen bezala, egoera berezi batean gaudelako, eta hemendik aurrera, eta entzungo dezute mantra bat bezala, kooperazioa, lankidetza, laguntza, eta bar, ea benetan egia den. Ze difuzio egin dugun, ze gu Koldo Mitxelenak dauka 2 milioi horri digitalizatuak gu daukagu bakarrik 400.000, baino bai guk egin dugu difuzioa, nun, eta esango dut ze biltzarretan eta bar. Gero proiektuaren bukaera eta nun gauden, ze guk liburutegi bezala badaukagu, udal liburutegi bezala daukagu benetan erabaki bat hartu beharra, ikusiko dezute zergatik esaten dudan hori, 3 repositorio baldin badaude, edo 4, berriro, Donostiako udal liburutegiak bilakatu behar du bere hemeroteka digitala beste repositorio bat. Bueno. Zergatik digitalizatu behar du udal liburutegi batek? Ba, beti bezala, tokiko bilduma egin genuen paperean, ba, orain momentua da, unea da, eskuragarri jartzea ondare hori interneten. Beraz, betikoa, gorde eta zabaltzeko, eta heziketa eta ikerketa bultzatzeko, gehiago kontsultatzeko fondoie, funtsoiek, dena hori kultura eta informazioaren zerbitzutan. Noiz sortu genuen, noiz hasi ginen digitalizatzen 2003an, ze data edo ze funts bibliografikoa aukeratu genituen, dala 1830-etik, eta azkenean ikusko dezute zergatik, ba, hartu dugu 20. mendea, baina gu berez 19. mendeko funtsak hartu ditugu. Orrialde digitalizatuak, datuak beti eman behar dira, eta baina gauza bat guk digitalizatu duguna interes handikoa da, ale bakarrak direlako. Ez daude beste toki batean. Eta Koldo Mitxelenarekin beti ezaten dut, behintzat
arlo honetan ez dugu bikoiztu, ez dugu bi aldiz digitalizatu. Guk daukagu, ikusiko dezute ze izenburu, hemen azalduko dira, eta Koldo Mitxelenak ez ditu. Horregatik prentxan, hasieratik elkarlana egin dugu, naiz eta ez egon finkatua. Batez ere teknikari bezala edo liburuzain lagun bezala. Eta titulartasuna ba, noski gurea da. Liburutegiari buruz, ba, esan dizuet, sortu ginen 1874an. Meratzigarren mendea da. Lehenengo egon ginen Handia kalean, gero Urdaneta kalean, San Telmon egon ginen, ez dakit dakizuen, 1951 urte arte San Telmon zegoen liburutegia, eta azkenean ja gaur hemen zaudeten tokian Konstituzioen parantzan, eta esango genuke eraikinaren arazoa ez dala konpondu. Gaur egun ere, historia bat egiten badezue inoiz, ba, esango genuke la biblioteka municipal, los traslados, edo en busca de edificio, edo zerbait antzekoa. Bueno, zuzendariak eta hemen izandako langileen artean, nork sortuzun edo nork ikusizun benetako garrantzia zuela prentxa. Esan dut, digitalizatu dugula Donostiar prentxa, ba, Rufino Mendiola, hor daukazute bere argazkia izan zen, Donostiako liburutegien zuzendaria, eta bera, nola, liburutegiko langilea zen, laguntzailea, konturatu zen, ze importantea zen prentxa hori guztia gordetzea. Osea, ikusizun ja mende harretan ze importantea dan gordetzea. Azken finean, naiz eta digitala edo papera, ez da astu behar, ez da ere hori, nire ikuspuntutik, lana hor dagoela. Beti liburuzainak pentsatzen dut gordetzen dugula gauzak beste batek erabiltzeko eta batez ere memoria edo lantzeko. Eta gero egingo dugu digitalean, lehen egiten zuten profesionalonak papelean. Ikusten dezute hainbat titulo, ez? Ba, horiek danak dira bakarrak, Diario de San Sebastián, El Urumea, El Fuerista, La Libertad, El Correo de Gipuzkoa, La Voz de Gipuzkoa, Susanak aipatu du elkarlana daukagula hor, La Constancia, La Unión Baskongada eta El Eco de San Sebastián. Beste batzuk, El Correo del Norte, El País Vasco, El Día, El Pueblo Vasco. Baina beste gauza bat kontuan hartu, teknologiaekin, ezke lehenago ingenuen mikrofilmatu. Eta orain mikrofilmazioak, ez dakit, pasada, ze gertatuko da digitalizazioarekin, ja dagoeneko gertatzen ari da formatoekin. Orduan, gure prentxa hori funts bakarra denez, ja garai horretan, 1989an, Eulalia San Agustin izandako zuzendariak, hasi izan egiten beti lankidetzan, irargirekin lankidetzan, ba, mikrofilmazioa. Eta berriro aipatzeko zenolako garrantzia daukan gure hemerotekak, ba, baita ere, liburuzain dokumentalisten elkarteak egin zitu hainbat katalogo garrantzitsu, bata beneritarrarena, bestea Erezbilena, hirugarrena izan zen Donostiako liburutegiarena, eta hemen dago Arantxa Arzamendi, eta berak egin zuen Eulaliarekin katalogoa. Lana gehiago egin dugu gure prentxa horren barruan, beste bi proiektu hauek egunez egun, eta gero, kontuan hartu, egunkari horiek agian ez dezute baloratzen, baina importanteana da direla bilduma osoak eta bakarrak, eta La Voz de Gipuzkoa adibidez den-dena periodiko guztiak, egun guztiakoak ez ditugu nola egin genuen kolekzioa edo bilduma hori osatu, ba Ateneoarekin. Osea, hor baita ere, pentsa ezazue ze digitalizatu eta ze importantea den bildumaren osotasuna. Bueno, ja, Susanak esan du, zertarako digitalizatu, babesteko, zaintzeko, hau da, papera ez puskatzeko, ez dakit imagina barrukoak ikusi dezute zein egoeratan dauden gure prentxa hori, baina hori da, gorde egin behar dugu. Eta gero erabiltzaileen eskariak asetu. Nik uste, bueno, kontatuko dut,
ez pentsa hasiera batean erabiltzailea pozik zegoenik digitalizatutako ondoren fondoak. Geneukan egun batean bai eta bestean ez, esanaz, jo, ba nik, mesedez, ahal dut kontsultatu papera eta egiten zuten txosten bat esanaz, ba bizta txarra zeukatela eta bar, eta bar. Osea, digitalizatzerakoan bai kontuan hartu beharko dugu erabiltzailea. Nola dagoen digitalizatuta, ea erresa den kontsultatzea fondori eta bar. Ematen duna digitalizazioak da weba, osea, bizibilidade hori ikaragarria da, hor bai dagoela puntua, eta gero lankidetzarako sustapena. Egia da oso garestia dela digitalizatzea, beraz, nahi eta nahi ez elkarrekin lana egiten dugu digitalizazio arloan. Ja, esango dizuet, ze erabaki genuen, bait ere digitalizatzerakoan, batek aldu pentsatu paperean dakan fondoa egitea, ala ez, guk erabaki hori hartu genuen hasieran 2003an, paperean daukaguna soilik digitalizatu. Irizpide horiek aldatzen doaz, originalaren kontserbaziorako, esan dizuet, estaldura kronologikoa 19. mendea, eta gero aurrekontua, nik jarriko dut zifra batzuk, bildumaren berezitasuna, esan dut, eta ikerketarako garrantzia. Laguntza, guk hasi ginenean digitalizatzen, ba Susana Araize kontatu duen bezala, ez zegoen, ez genekigun egiten metadatoak. Eta deitu genuen telefonoz, Esconews, Almedia. Eta deitu genuen Dabiez Baniegari. Ze, egia esaten dizuet, 2003an, indarrean dagoen metadatoa da METS, metadata, encoding, data, transfer. Ez dakit geratu zaizuen, bai. Irakurri genula, bere baldintza horrietan metadatu METS eskatzen zituztela beraiek. Eta nik deitu inion Marta Mazari, bai. Ba, galdetzen aber zer ziren METS. Etz, bitartean bai. Googleen sartu nintzen eta New Yorkeko el equipo de fútbol de Nueva York agertzen zen leku guztietan los Mets. Eta nik ez nekien, eta Martak hor zegon, sartuta zeukan hori baldintza teknikoetan Metsak, baina ia jakin gabe zer zidan. Ola ibili ginen, jakin gabe zer eskatzen zen. Hau da, metadato bat gaizki bazegoen, baina nik galdera hori, osea, zuk ez dakizu ikastaro bat egin ondoren, esaten metadatori ondo dagoen ala ez, orain gaur egun 10 urte pasa dira, Orduan laguntza, udal zentro informatikoko laguntza ez dakit, lehenengo zerbidorea txiki geratzen da, disko gogor bat erosi behar duzu, izugarrizko lana. Momentu horretan ez zegoen Eusko Jaurlaritza eta deitu genuen Espainiako Biblioteka Nazionalari. Eta gero, liburutegiko langilei eta Marta Maza eta hainbat pertsona buru belarri sartu zirela hori ikasten, zertzen digitalizazioa. Hainbat, momentuan ikusteko, ze orain badaude orientabideak, UNESCO-ko, eta daude las directrices, baina momentu horretan, bakarrik zegoen indarrean, las directrices de la UNESCO digitalizatzeko orientabideak. Eta bai aipatu behar da, fetxekin, pixka bat, ikusteko kronologia, 2005an, bai Eusko Jaurlaritzak, Euskal Kultur Ondarea digitalizatzeko babesteko, eta zabaltzeko plan zuzentzailua egiten du. Baina ja da, 2 urte barru. Eta enkargatzen dio, Ibermatika enpresari, eta nik uste, Franziskak kontatuko dula gero, beraientzat lan hori oso importantea izan dela, gero beste proiektuak burutzeko. Baina gu hasia ginen, hori kontatu nahi dut. Kontratazioa publikoa egin genuen, Susanak komentatu duen bezala, zuek pentsa, pliego bat egiteko, baldintza teknikoa egiteko, jakin inbiar da, eta eskerrak, badeika, eta danak esan ziguten nola proposatu zerbitzu hau, eta orduan enpresaren lokalean digitalizatzekoa, egiteko froga bat, gure prentxaren tomoak oso ongiak dira, ezin da oso margen txikia dago, horri aldea ikusten da, tamen oso margen txikia dago. Ikusten dezute, lehiak eta irabazi zuen Ibermatika enpresak. Lehenengo digitalizazioak izan zian oso txarrak.
hori dela eta, kalitate kontrola egin behar genuen haunditu. Hemengo liburutegi, hemengo pertsonala jarriko dut, azizan begiratzen ez modu aleatorio batean, ia-ia dena. Ibermatikakoak esaten dute gurekin ikasi zutela. Prentsa egiten bai. Eta beste gauza kontuan oki behar da teknikoki, orain dauden eskanerrak eta lehen zeudenak ez dakatela zer ikusirik. Eta prentsa digitalizatzeko ez dula balio edozein eskaner. Hori ere bai. Bueno, orduan ikusten dezute gero formatuena da, bueno, parre egiteko edo negarre egiteko ez dakit nola. Baina eskatu genuen konservazio kopia, internet kopia, JPEG, PDF, TIFF, sarbide kopia, eta gero arauak esan dizutena. Momentu horretan eskatu genuen bakarrik METZ. Orain ikusi dezute Susanak eskatzen duen guztia? Metadatos premis eta guzti hori, Dublin Core eta bar. Eta gero guk azkeneko puntua ze Susanak eta diputazioak ez du jartzen, jabetza marka. Guk egin genuenean kontsulta, Liburutegi Nazionalari aholkatu ziguten jabetza marka jartzea, hau da gure orrialde digitalizatuetan goian azaltzen da Donostiako Udal Liburutegia. Benetan, momentu horretan egiten zela. Badirudi orain Creative Commons lizentziarekin, ba hori ez omen da egiten horrela. Ez omen da jartzen ez errez, suposatzen da edozein erabiltzaileak aldura erabili informazio hori eta remix bat egin eta bar. Kostoa, berak ez du hitz egin diruari buruz, ni bai? Ni bai? Ikusten dezute zifrak? Eta nork lagundu digun baita ere? Bueno, pixka bat ikusten dezue, Eusko Jaurlaritzak esan behar dut, 2007an aterazun funtsak, liburutegiko funtsak digitalizatzeko diru laguntza bat, eta gero jartzen dut, 2011an ja, diru laguntza, krizian sartzen gara, ez dago dirurik ja. Orduan, bakarrik ematen dute beste diru laguntza bat, baino bai dala artxiboetako zuzendua ze hori izan. Orduan, guztira, gutxi gora bera, 320.000 € gastatu ditugu digitalizatzen. Baliabideak, giza baliabideak, esan dudana, bi liburutegiko laguntza joiek egin zuten kalitate kontrola, errebizatzen disko guzti joiek, enplego sustapeneko pertsona bat ere hartu genuen, eta liburu zein bat egiten dugu beti espezializatu, lehen zan Marta Maza eta orain da Ainhoa Larrañaga. Eta saiatzen gara beti ikastaroetara bidaltzen, ze etengabe gauza berriak sortzen dira. Eta oso zaila da informatuta egotea. Eta ondo ulertzeko eta ondo eskatzeko gauzak jakinin behar da. Difuzioa. Guk egin dugu, gure proiektu txiki honen difuzioa egin dugu. Ba, ikusten dezue, 2007an aurkeztu genuen Espainiako biltzarra, liburutegi publikoen biltzarran, poster bat, izenburua hor daukazue. 2010an Martak egin zuen oso artikulo polita, eta berak egiten duna da, baloratu weba, zuk esan dezuna, eta erabiltzen du indikadoreak, Lluís Codinaren indikadoreak. Oso lan teknikoa da, hor Gijonen aurkeztu zuen. Eta gero, 2012an, Arantxak berriro, Arantxa Arzamendik, prentsa da oso importantzia gure liburutegian. Berriro berak, bibliografia, Euskal Bibliografia Biltzarran zarautzen, hitz egin du baita ere gure prentsaren historiari buruz, eta bat. Bueno, aparte, difuzioa esaten dudanean, gure web horria nork egin zuen, hemen daukazute behian, Esteka, liburutegi digitala donostiakultura.com, eta Arista enpresak egin zuen. Horri alde, ja pasako ditut, pixka bat ikusten dezute gure, ikusten dezute batzuk nola dauden, Euskalduna hor daukala tinta eta dan hori, Elatigo da periodiko satiriko bat oso txikia, oso ale gutxi atera ziren, La Unión Liberal, Berriro, Diario Basko, La Información, EASO, El Cuartel, Heraldo de Gipuzkoa, Estafeta de San Sebastián, danak dira, ale bakarrak, horiek, aipatzen ari naizenak. Eta, bueno, hemeroteka da gure funts importantena, baina, klaro, gu liburutegi publiko bat gara, eta ze gertatu zitzaigun, guk lotuta daude tokiko bildumarekin, orduan, egin behar, digitalizatu behar dugu igual proiektuen bidez, eta lotu gure hirian gertatzen diren gauzekin.
partiturakin zergatik egin genuen partitura batzuk. Alde batetik ikusten dut eta begiratu dut liburu kliken, eta ez dugu bikoiztu, guk digitalizatu duguna, guk uste gu bakarrik daukagula. Eusebio Basurkorena, edizio horretan, zehatzo esan un joa berrerez bilekin bikoiztu dudan, eta nik esaten ez dudala bikoizten. Gero, prentxaz aparte, hasi ginen aldizkariekin, eta adibidez, nobedadez aldizkaria, donostikoak dira, beti aipatzen ditutun funtsak dira donostikoak. Nobedadez oso polita da, ez geneukan bilduma osoa, baina San Telmo Museoak bai, ordun, falta zitzaizkigun aleak, eman zigun eta dauzkagu ia-ia ba, bilduma osoa. Gero nobedadezekin hasi ginen ja egiten zuk ez dezu aipatu el famoso OCR, karaktere optiko ezagera. Bueno. Eta azkenekoa zergatik tokiko bilduma bezala, ba aurten ari gara ospatzen 2013ko badakizue mendeurrena eta hainbat liburu baita ere gai horrekin lotuta digitalizatu dugu. Novela batzuk, praxe ez diogo altunarenak, bueno. Eta berriro ere tokiko bilduma, ba, guk ez daukagu beraiek daukaten hainbesteko funtsak, baino bai kartelak, eta bakarrik egin ditugu su artifizialarenak, zergatik ba, urten 50 urte bete ditu lehiak eta horrek, eta festako departamentuak esan zin. Egingo dugu hau? Ba, bueno, agian hori da gure bidea. Hau da gure liburutegi digitala, ikuste, ez dakit ni nola badakit hasieran, ba, weba inbiarre genuen satitu. Kontsultatu gure prentsa kataloga eta beste bilduma digitalak hori izan da, Claro, hasiera batean diseinua politagoa zan. Ikusten dezuten nola zaharkitzen diran gauzak? 2003an iruditu zitzaigun oso polita, Bueno. Errepositorioak bakarrik aipamen bat. Gu gaude momentu horretan. Gure weba ez da errepositorioa. Ez dakit gure hitzaldian ondoren ulertuko dezuten, eta beste guztiak, bai Liburuklik, bai Koldo Mitxelenarena, bai Bilbokoa, errepositorioak dira. Errepositoriaren abantaiak haundiak dira. Lau aipatzekotan, ikusgarri, irisgarritasuna, European ansartzeko posibilitatea, eta kontsulta bakarra bilduma guztietan. Zako gu gaude momentu horretan. Jartzen dizuet, niretzat, momentu honetan hain importantenak, Liburuklik eta beste aipatu nahi dut. Sancho El Sabio, Euskal Memoria Digitala, haundienetakoa da, eta ez da erakunde publikoa, eta baita ere da errepositorioa. Gero debaterako da, nire pixkat, eta Koldo Mitxelena. Ondorioak eta bukatzen dut, ba, lankidetza erakundeen artean, planifikazio beharra. Nik uste, bila jarri ditut. Gauza bada lankidentza eta bestea planifikatu. Eta nire ustez, planifikazioa falta zaigu. Planifikatu da, jarri benetan idatzik, zein izango dan, datorren urtetan, digitalizatuko dena, zergatik, eta ze moduan. Gero, nik esan behar dut orain arte, Euskal Herriko digitalizazio politikaren ezaugarria koordinazio falta izan dela. Hori, bueno, ala izan bada, ba, bueno, guazen hemendik aurrera konpontzea. Eta irten bidea, Susanak deitu dio sarrera bakarra, eta ni jarri dut, ba, bueno, liburutegi nazionala, Euskadiko liburutegia, nahi dezuten hitza, erakunde bat behar da, bere gain ardezan digitalizazioa. Eta nire gatik, ba, dena, hau da dena, eta mila esker entzuteagatik.